Kaixo, aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Azaroan, Euskadiko ondasunen atzerrirako esportazioak 2.472 milioi eurokoak izan ziren. Urte arteko 2,3ko jaitsiera da, nabarmena oraindik, baina aurreko 3 hilabeteetako jaitsierak baino leunagoa. Produktu energetikoen esportazioak 28,5 hasi ziren eta ez energetikoenak 3,0 jaitsi. Bestalde, industriako prezioek 0,6 egin dute behera abenduan, iazko abenduaren aldean. Energiaren eta kontsumo ondasunen prezioek baldintzatu zuten adierazlea. Gainerako taldeek gora egin bazuten ere. Azkenik, turismo sektoreak sasoi betean jarraitzen du. 2025ean, Euskadiko hotel establezimenduetan igarotako gaualdiak 7,7 milioitik gora kokatu ziren. Hau, erregistroak daudenetik mailarik altuena da, eta iazko datuekin alderatuta 3,6ko hazkundea suposatzen du. Hurrengora arte!